Lehen da, hemendik aurrean? Hemendik aurrera, gu tribunalaren aurrean ere esan genuen moduan aurrera joko dugu. Pentsatzea, ilegal sustentzia batek eta tropa polizialak kaleetan borra askuan dutela gelderaziko duela errepresentatuekiko elkartasuna da ez ezagutzea gure herria. Eta adibide bat jarriko dut, kasu pasaren igandean Donostien egin zen manifestaldia preso politiko jasaten duten egoera salatzeko kaleetan. Debeku bat egon zen, baltzak bidali zituen tropa polizialak, pelotero eta borrak eskuan zituztela, eta alata guztiz ere jendea kalera atara egin zen. Horrek frogatzen du sendimendu, elkartasun sendimendua ezin dala ezabatu sententzia juridiko baten bidez edo tropa polizialen bidez. Eta ziur gaude jendea Euskal Herria jabetuta dagoen panorama politikoa gure herrian, jabetuta dagoen defizit demokratiko gure herrian kaleratuko dela eta betiko dinamikekin aurrera egingo duela. Eskerrik asko.